Eta kontu gehiago ere bai, eskuin muturrak ora egiten ari den honetan, atzera begiratu egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak eta ikerketa lan bat jarri du abian. Orain 80 urte, Gipuzkoako kolpisten gorakadarekin nazioartetik etorritako voluntarioen arrastoen bila. Ondo entzun duzu, 1936an, Gipuzkora iritsitako voluntario internazionalistak ziren. Eta esaterako entzun ondo, Irungo kontzentrazio esparruan 500 atzerritar baino gehiago gatibo hartu zituzten. Baina ezer gutxi dakigu haien inguruan eta haiek izan zuten eragina. Hori guztia argitzeko lanean ari dira Aitzol Arroyo historialaria eta Aitor Azoki kazetaria. Azokiri egin diogoen justu bisita gurekin egoteko. Aitor, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, aste honetan bertan gainera aurkeztu zuen jendaurrean zuen ikerketa lana, eta niri bote prontoan burura datorki dena. Zergatik dakigu hain gutxi gai honi buruz? Egia esan, nik uste dut eta guk uste dugu atzerriko jendea izan zelako, asko zentratu gara gudarietan, eusko gudarostean, milizianoetan, baina oso gutxi persona hauekin, ez? Ahaztuta utzi ditugu, ahaztuenetatik ahaztuenak iruditu zaizkigu, eta hala hasi zen proiektua 2015ean, Miguel Usabiaga idazlea liburu bat idatzi zuen, Flores de la República zelakoa, eta bertan zantzu batzu bertzan ja aipatzen zituen voluntario batzuk. Egia esan gu harrituta geratu ginean, Arri eta Zur, hori ikusi genuenean, lehenengo pistak izan zirelako, guk ere ez genekien ezer horren inguruan. Eta bueno, gero ja ikertzen joan ginean, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin erakusketa bat egin genuen, eta Salamankan ikertzen ari ginela, bidean azaltzen zitzaizkigun izenak azaltzen zitzaizkigun artxiboan, atzerritarren izenak, hemenka, gero pandemia etorri, eta ikusten genuen urtean poderioz, jendeak ez zuela erreparatzen, ikerlariek ez zutela hori ikertzen, ez zutela hori aztertzen, eta horrela esan genuen, hau, atera beharra dago, hasi beharra dugu guk ere bai, gudari eta milizian hau ez, haratagoko beste borrokalari hauek ere ikertzen, eta, sorpresa oso politak hartu ditugu, momentuz 130 borrokalaritik gora abizenekin lortu ditugu, eskura ditugu Gipuzkoan, gaina nazio askotakoak, gutxi gora bera, dozen erdi bat inguru. Austria, Alemania, Italia, Frantzia, Polonia, Belgika, asko eta asko izan ziren, etorri zirenak, muga pasata, Hendaian, trena jetxi, nazioarteko zubia pasa, eta zuzenean borrokara etorritakoak Irunera. Ostras, Aitor, 130 izen eta abizen, Voluntario internazionalistak gurera faxismoari aurre egitera etorri ziren, abia puntu izan da zuentzat jakitea nortzuk ziren noski, baina nondik eta zerk deituta zetozen? Bai, zalantzari gabe. Orain dela 80 urte beraiek oso kontziente ziren, faxismoaren aurkago gerra hontan, bigarren gerra mundial bat egongo zela, beraientzat gerra globala zen ja, eta gero historiak arrazoi eman die, horren lekuko izan ziren beraiek, eta hori utzi digutez, lorratz hori utzi digutez, nazioartekotasunaren, internazionalismoaren, elkartasunaren lorratz hori utzi digutez, zalantzari gabe. Dokumentu artean aurkitu dituzuen historia pertsonalei ere tartea egin diozu, ezta? Eta badira batzuk berebiziko sorpresa horretan harrapatu zaituztetenak. Hori da, bai, egia esan oso historia politak, gogorrak, krudelak ere jaso ditugu biltzen ari gara, bentsa bertan ikerketak aurrera darrai, Salamankara joan behar gara, Bartzelonara, Alakantera, hainbat artxibatan oraindik arakatzen eta arakatzen ari gara, hurrengo urtean argitaratuko dugu liburua. Probestuz 36ko gerraren 80. urte hurrena dela eta bai, egia esan jende asko, borrokalari asko, historia asko, tartean Stoutxaren adibidez, judutarra, poloniarra, mediku gisa etorri zen, bere mutilagunerekin, Abraham Gostinskirekin, izugarrizko historia dauka, izugarrizko borroka beliko potentea dauka gurean, eta pixkat hori ere iturburua izan da. Bere semea ezagutu nuenik, George Wysand, Parisen izan ginen, orain 2 urte, bere elkarrizketatzen, berak liburu bat idatzi zuen, 10 buruz, eta izugarrizko borroka ibilbidea dauka, soilik Euskal Herrian, gero erresistentzian ere bai Frantzian eta orain Euskal Herrian zentratuta izugarrizko borroka daka, Durangoko bonbardaketa bizi izan zuen, Durangoko fusilamenduak, Legution, La Batalla Villarreal famatu horretan zauritu zuten, gudari bat hartatzen ari zela erizen gisa zauritu zuten beso batean, ametraior bat disparatu behar izan zuen, Bilbon bai aritu zen, korresponsal, erreportari gisa aritu zen bera, poloniarra izaki, erreportari gisa Mujeres izeneko emakume antifasista eta feministen aldizkari batean, izugarrizko ibilbidea daka gurean bakarria, Euskadin ja.
Hortxe, zuzenen Aitor argi gelditu zaigu gainera, 2026-rako historia guztiak liburu baten argitaratzeko asmoa daukazuela, ikusentzunezko bat tartean ere izango da, hortaz, elkarren berri ezinbestean izango dugu. Eskerrik asko, Aitor! Hori da, mila esker zuei. Goizeko 10:08 minutu. Aurrera egingo dugu, eta azken orduetan izandako, eta zer esan eman duen beste irudi bat ere bereskuratu nahi dugu. 400 ikasle, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta batxilergoko 400